Zaitu eta bostekoa emango denei, baina egun non bai. Bingen zailburua eta egon ematien diputatua. Eta zer... Bitzak birpasatzen. Horretik berriak egin dituzte eta historia birpasatzen. Noiz arte. Noiz arte. Ikasturte osoa. Honantza bai bietu? Bai. Hiru euskaldegi. Hiru? Eriosan ere bai, horrean. Ziego. Hiru herritan, hiru udalerritan osasun. Zailburua, foru diputatua, zailburu orde eta zuzendari, eta baita Ika eta Aratz Pinto euskaltegiaren ordezkariok, jaun Andreok egunon. Hasteko eta behin, eskerrik asko zuen gonbidapenagatik. Ondo dakizuenez, egun eta momentu korapilotzuak bizitzen ari gara. Baina gaur oso gustora etorri naiz euskaltegi honetara, zuekin batera bizita hau egitera. Iruditzen zait, euskara gure herriaren arnasbidea dela, eta zuen konpromisoa ezagutzea itxaropenez betetzen gaitu etorkizunari begira. Euskara ikasteko pausua eman duzue ikasleok eta zuen erabakia eskertu egin nahi dugu ikasleona. Badakigu hizkuntza berri bat ikastea ez dela beti maldan behera izaten. Esfortzua, diziplina eta irmotasuna eskatzen du. Gure babesa eskaini nahi dizuegu euskarazko ergatiboaren, baldintzaren edota subjuntiboaren sekretuak arakatzen eta barneratzen ari zareteralko. Zuen ahaleginak ekarpena ere ekarriko du. Euskaltegian ere mundu berri bat zabaltzen zaizue parez pare eta oso hurbil zegoen unibertso hori bereganutuko duzue. Sinetzita gaude matrikulazio kanpainan erabili dugun leloarekin. Euskara ikasiz mundu bat irabazi. Horrela izatea espero dugu. Euskara, gure herriaren arnasbidea dela esan dut. Garai hauetan, zubi bat ere badela esan dezakegu. Azken urteotan, zubi asko eraiki ditugu gizartearen ehuna sendoagoa izan dadin, eta zubigintza horretan elkarrekin jarraitu behar dugu. Euskararena gure gizartean eraiki daitekeen zubirik iraunkorrenetako bat da, eta lirukideena baino garrantzitsuago elkar bizitzaren ikuspegitik ere. Euskararen zubia eraikitakoan, urrun zegoen hori oso gertu agertzen da. Urrutiko hitz, esapide edo kultura adierazpen horiek ulergarri bilakatzen dira. Ikusezin zirudien hori ikusgai bilakatzen da. Eraikitako zubi hori zeharkatzen hasi ahala. Beraz, eskerrik asko euskararen zubia eraikitzen laguntzen ari zareten guztiei eta jarrai dezagun elkarrekin euskaraz gure herriaren arnasbide hori sendotzen. Beraz guztioi eskerrik asko eta animo. Bueno, guztioi. Eusko Jaurlaritzak agintaldi honetarako edo legegintzaldi honetarako hartuta dauzkan konpromiso nagusien artean euskal hiztunen komunitatea handitzea eta euskararen erabilera bultzatzea daude. Hala dago jasota gobernu programan eta hala azaldu dugu bai lehendakariak eta bai gobernukideek legebiltzarrean eta gizartearen aurrean. Euskarak milaka hiztun irabazi ditu autogobernua berreskuratu genituenetik eta hori izan da euskararen biziberritze prozesu honetan seguruna izan dugun arrakastarik handiena. Horrek ekarri dizkigu hiztun berriak eta horrek ekarri dio euskarari bizitasuna, freskotasuna, gaztetasuna.
Duela hilabete eta erdi egin genuen honen moduko agerraldi bat Bilboko kafe antzokian eta bertako euskaltegia bisitatu genuen, kursoaren hasiera zalata. Eta hilabete eta erdi honetan ikusi dugu 25.000 pertsona inguruk eman dutela izena euskaltegietan ikasturte berriari ekiteko. Eta espero dugu, datozen aste eta hilabeteetan beste 10.000-ren batek ere bat egingo dutela euskalduntze prozesu honekin. Guztira, kurso honetarako aurrekoan bezala 35.000 ikasle inguru espero ditugu. Argi ikusten da, datu hauekin, gizartean apustu bat dagoela euskararen aldekoa, jende askok konprometitu duela bere burua euskara ikasi eta euskara erabiltzeko, eta geuri dagokigu erakundeoi eta erakundeotako ordezkarioi hori biztan izatea, horri bultzada bat ematea eta gure esku dago neurrian babesa eta apoioa ematea. Agintaldi honetarako ezarritako edo hartutako konpromisoen artean bat garrantzitsua da B2 mailara bitarteko doakotasuna lortzea. Jaurlaritzak legebiltzarrera gaur bertan bidali dituen aurrekontuetan islatu egingo da apustu hori eta diru partida berezi bat izango da doakotasun horren bidean pausuak ematen jarraitzeko. Era berean, kontziente gara euskaltegien finantziazioan ere bultzada bat behar dela eta aurrekontu hauetan jasota dago bide honetan bai irakasleen lanbaldintzak hobetzeko eta bai irakaskuntzak berak behar dituen baldintzak hobetzeko bultzada ekonomiko bat. Izan ere, lehen aipatu ditugun 35.000 ikasle horien atzean 1.300 irakasle daude eta hoiei esker gertatzen da neurri handi batean helduen euskalduntze eta alfabetatze hau. Eta badakigu bereien eginkizuna oso garrantzitsua dela. Bai gelan baldintza egokiak sortzeko, bai hizkuntza bat ikastea beti aldapa gora gertatzen den zerbait delako, aldapa hori handia izan ez dadin bideak jartzea eta motivazioa sortzea ikasgelan eta ikasleen artean. Gaurko bisitaldiaren helburuak bi horiek dira, ez? Batetikan euskara ikasten ari diren persona heldu hauei gure rekonozimentu eta gure babesa eskaintzea eta bestetik lan horretan dauden irakasleei ere gure animoa ematea. Datu batzuk aipatzearren, esango nuke aurten euskaltegietan matrikulatuta dauden ia bi herenak emakumezkoak direla eta ia erdiak B2 eta C1 mailatarako ikasketetan apuntatuta daudela. Badago beste 145 bat maila apalagoetan dagoena. Baina guztiek dute meritua eta guztiei agertu nahi diegu gure eskerrona. Hay una parte importante de la sociedad vasca que se encuentra en estos momentos inmersa en una apuesta por adquirir una competencia lingüística en euskera o por mejorar esa capacidad lingüística. Y lo dicen ellos, no lo decimos nosotros, que eso les permite adquirir nuevas experiencias y llegar a nuevas oportunidades que de otra manera no hubieran experimentado. En la primera fase de matriculación en la euskaltegi se han apuntado alrededor de 25.000 personas y esperamos, como el año anterior, que en las próximas semanas y meses se incorporen otras 10.000 personas a este mundo del aprendizaje del euskera. Es una parte de la población muy importante. En el Gobierno somos conscientes del esfuerzo que realizan estas personas y tienen nuestro compromiso para apoyar su opción y hacer que ese aprendizaje y uso del euskera pueda ser cada vez más sencillo. Por citar algún dato, diría que aproximadamente el 66% de los alumnos que se han matriculado este año en los cursos de los euskaltegis son mujeres y que más de la mitad del total de los inscritos están cursando los niveles B2 y C1. Hay también un 45% en otros niveles más bajos. En cualquier caso, somos conscientes de que todos ellos y todas ellas, así como sus profesores, realizan un esfuerzo importante y con la presencia del Lehendakari y de los representantes institucionales que nos hemos acercado hoy a este euskaltegi, queremos reconocer ese esfuerzo y mostrarles nuestro apoyo. Eskerrik asko.